uste dugu mendikan aurrera hasi behar dugula, baita ere berriro errepikatzen Aralarrek behin eta berriro errepikatu duen mezua. Eta eman behar duen etena da, behin betikoa eta gainera da egiaztagarria eta gainera izan behar du itzulezina eta gainera inolako ordainik edo negoziaketa politikorik gabea etari dagokionez. Eta zergatik hori? Zalantzarik gabe eta inolako murrizpenik gabe hori bakarrik izango litzatekelako etaren bukaera duina. Historian zilegitasuna emanen liokena Euskal Herriaren aurrean. Patxi Zabaleta Aralarreko koordinatzaile nagusia eta Nafarroa Baiko parlamentaria da. Ezker Abertzalearen zutik Euskal Herria adierazpena baikortzat eta beharrezkotzat jotzen du prozesu demokratikoan urratsak emateko. Nik ikusi dut Batasunak egin dituen bi agerraldietan gai honi buruz esan duela beste urrats batzuk eman behar direla. Beraien hizketa kriptikoagoan, zalantzarik gabe guk askatasun gehiago dugulako hitz egiteko gauza hauetaz haiek dutena baino, ulertu behar dena da, haiek ere nahi dutela beste urrats batzuk ematea, esan dutelako argi eta garbi. Guk uste dugu erabaki eskubidea defendatzeko, lehendabiziko hurbilketa horreri egin behar zaiola, esanez, hori ez dela ideologia baten helburua bakarrik. Hor behar bada, egon gaitezkela eskuinekoak, ezkerrekoak, eta abertzaleak ez direnak ere, baldin eta demokratak badira. Bazegoela gauza bat aintzat hartu beharrekoa, eta da, hain zuzen ere, ekintza armatuetan etak etena eman duela, eta gainera, orain dela hilabete batzuk hartutako erabakia dela esanez. Hori da, hor dagoen gauza positiboa. Baina gero, harakatuz beste komunikatuaren eduki batzuk, esate baterako, eta esaten duenean prest dagoela Madrileko gobernuarekin negoziatzeko, eta dei egiten diola Madrileko gobernuari negoziaketa horretan oinarri demokratikoak eta defendatzeko, hori guk ez dugu onartzen. Eta ezin du momentu honetan 2010ean izan nor Madrilekin eduki demokratiko edo oinarri demokratikoetako goraberak eztabaidatzeko ordezkaritza demokratikorik ez daukelako. Beraz, komunikatuan dagoen esaldi horretan, eta esaldi oso garrantzitsua da, atzera egiten da, ez bakarrik gauden egoera honetatik, baizik eta atzera egiten da baita 2004ean anoetan esan zenetik.